Bost urte eman ditu erdi ezkutuan, baina Anari berriro ere kalean da. 3. diskoarekin, Zebrarekin, beste Anari bat dugu aurrean. Badaude gauze berrisek ez, naiz den norbea da hon beti jeuninez. Eta justu ustez gaina gero eta gauze gexoen, eta seguru asko gero eta desberdinoen, eta gero eta errezo da jakiti ez zer dan benetan zeurie eta zuzertzean ez. Behintzez asau naiz, bai idazteko eran zuzeno izetie, bai kantatzeko eran, bai instrumentalizun zuzeno izetie, nik uste hori zen laikela pixkete berretasuna. Disko elektrikoagoa landu du oraingoan, Audience eta Atom Rumbako kideen kolaborazioarekin. Area naiz are pila hontan, arez bete Ametsak eta bihotza. Nitaz, txekebe, bai, nitaz eta, bueno, bai, nire nita join biz zirkunstantziaz zaten. Nekez nahuain beste aldatu, zebra nahi. Sentimentu horiek txuribeltzean margotu ditu. Zebra baten azalean jarri da abeslaria. Badauke, bueno, gauzek bi koloretako diela bezala, ez? Da gero guztau jizten elemento bezala, behare animali bezala, ez? Adibidez letratan segitzeu bide hori, ez? Paradoja asko dauke, letra kontraste asko, gora, bera, zurixe, beltza. Eta gero behare iguel zuri beltzin da, bueno, igual instrumentalkire dalako oso intensue, baina oso intensue bai txurixen da bai beltzin. Azkoitiarraren 3. diskoa da Zebra. 8 urte igaro dira Anari lehen diskoa kaleratu zuenetik eta 5 Abiak diskoa plazaratu zuenetik. Garaian garaiko Anariren isla da disko bakoitza. Ez da gero eta geixo dakizu, ez? Azkeninen niretzat hau da momentu honetan nahi nun nahin diskue, momentu honetan ez nuke ingo Abiak, ez nuke grabako Abiak bezalako disko bat, ez sonidun, ez, baina momentu hartan bai, ez. Disko hau seguru asko, hemendik 10 urtean bestera eta ikusiko, ez da, hola ez nuke nahi, ez da, hau da, ez, hola definitibo punto hori man, ze, ez dituzte, danak adukatzea eta... Lan berria kalean da eta Anari bera ere jendartera itzuli da. Hurrengo kontzertua Gasteizen eskainiko du otsailaren 11ean. Anari berria Zebra da.